Kaixo, itsas izarra naiz. Itsas animalia naiz. 5 beso ditut, baina baditut lagun batzuk beso gehiago dituztenak. Batzuek 20 beso baino gehiago dituzte. Beste batzuek 40 beso ere. Aho handia daukat gorputzaren erdian. Nire besoak bentosak dituzte. Horrela, janariari eutsi diezaioket, baita ur azpian dauden harriei heldu ere. Ez dut sudurrik. Eta sinestezina bada ere, itsaso azpian usaindu dezaket. Itsasizar asko kolore distiratsukoak gara. Laranjak, gorriak, arrosak edo horiak. Beste batzuek berriz, kolore itzalikoak, marroiak edo grisak adibidez. Normalean, 10 urte inguru bizi izaten gara. Baina gutako batzuk 30 urte bete arte bizi gaitezke. Munduko itsaso guztietan aurkituko gaituzu. Baina ezin naiz ur gezan bizi? Horrek esan nahi du, ezin naizela ibaietan edo lakuetan bizi, bakarrik itsasoetan. Arnasa hartzeko itsasoan egon behar dut. Itsasotik ateratzen banauzu, ezin dut arnasik hartu. Beraz, mesedez, itsasoan ikusten banauzu, ez nazazu hartu nirekin jolasteko. Ikusi alduzu noizbait itsasizar bat? Nun? Agur.